Argiaren podcastak. Egonarria, pilpilean dauden gai ekosozialen inguruko elkarrizketak Eli Pagolaren eskutik eta geure lurretako laborarien esperientziak Matin Jauregik aurkeztuta. Lurrari entzuten dion saioa delako Egonarria. Asteazkenero argia.eusen eta bestelako plataformetan. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Ya, claro, es que Vale. musikota jarri dizutenetik. Fijatu zaite oin ernaikoek eta dute kartelo bat estetikoki ematen duela MS-koa. Gorria, beltza eta txuria. Menalda, ez? MS dugu. Baina nik flipatu egin nuen, segurrinetik pentsatu nuen, hostia, MS-en gauza barri bat, eta errepente ernaien. Hoi, ze kopia da hori? Bueno, zuzerin berdute, ez? Merkatua izten hori zaienez, Ja. ez, ba... Pixka bestetik hartu eta... Coca-Cola eta Pepsi eren artean, ez? Osea, barruan iaia antzekoa, batzuk Ja. ez dukure gehiago, ez dut kutxixo, Ja. burbuja gehiago, baina gero, barruan... Izar, zu segitzi? Erabat ados. Hostia, hormonatzen hasi zen? Ze estrogeno... Jamonatzen hasi naiz. Aitonatzen. Jamona, Kaixo. Hola, Tor, azpatiko. fitxatu du Hostia. gizon bat. Irukote gizona osatzeko. Saio heteronormatiboa berriro ere. Txambo guztaos. Ondo. Zure retiro espiritualen. Ba, egia esan oso ondo. Indiara joan Lasai, lasai. zinenetik zure nia topatzera. Joan nintzen, bai, datorren astean Santiago bidea ingo dut, Aha. ja, konbo osatzeko, eta gero nola da beste hau, Ibizara beste retiro, baina pixka bat, Jaman eletxe. nola zan gure laguna. Zure abizena ia iguala dakana. Nere Feminismoaren errapetatik ondo bizi dena Bai, Ibizan. hori zintzan, jode, beitu, bildurra neukan Esianeko etorriko tipa. nintzala... Esianekoa. Bai, hori da. Nola da? Ezakit. Beitu, beldurra neukan erdoildu xamar etorriko tenintzan da, ostia, ia olako referentzien izenak aztu zaizkit. Ja, ba, bitu, nire ere, bai. Ezakit nortzan, bueno, pues Hemen total, hori da, bai, bila jendea badaki, hori da. entzun bitartean Hori da. gugara ez dakigun bakarrak orain, entzun Hori da. dena. nik ez dakit zeri buza egitzen, oza, Nola zan la hostia. Bueno, Bueno, berdin du, bai. aurkitu duzu nia? Zure nia aurkitu duzu? Ari naiz, horretan. Hori- Ostia, aurreko batean, beitu, hain esatezula hori, nik utzi zintuztedan, uste dut Pradales izendatu berritan. Imaginatu prehistoria, edo Gabarran igual, lehenago oraindik. Leno. Gabarra oraindik Gabarra- urretaratzeke, Gabarra izar juntzan. Ja. nola izar juntzan. Izar juntzan gabarra ikustera. Bai, Bai? Claro, es que Hostia, ez saio hori entzuten. bai. Bueno, jongo zan ondorengo parrandagatik, edo euskalo zergatik ez. Sabes. Hartu du nire rola. Ni lehen nintzen tokietara joaten nintzena eta gero informazioak harri, oin beha pixkat hori rol hori hartu. Beste atzordeko kide bakarra estenatu genunetik ez duen esertxore egin, pues izan du, hartuko dute... Eta junta, hostia. Orain, nia aurkitzaren ze horrekin, aurreko batean, bueno, bajan honetikan nola burua relajatu zait mordua, ez? Da aurreko batean nintzen zure sorterrian, oinatin, arantzazun. Jo nintzen normendi txango txiki bat itia, eta gero hor nola da hor goiko taberna hori arantzazukoa. Sindika, Bai, sindika. hor terraza txukun badauka. Bai. Bez, hola, bistak eta hola. Hartu nun kaina bat pintxo batekin, eta konturatzeke ia 2 ordu eman ditun eserita. Bakarrik. Bakarrik. Ez mobilik ez osteikola eta esaten, hostia, ia 2 ordu etxo. 2 ordu terrazan mugikorri gabe. Bai. Hori- Lehenengo pixka mugikorrarekin, pintxoa jan, kaina eran, da gero, juntzitzaidan, pelota juntzitzaiten, da esan, hostia, hau nahi baina ez da pasa, beti hor zerbaiti adi, o alerta, o zehozein behar horrekin, Vale. eta esaten, hostia, pues lehenbiziko aldia, holako deskonexio totala. Ostara. Tranquilidade kompletua. Ja, ni nahi Bai. gai. Zu gai zara? Ni nahi gai. Ni Askotan pentsatzen dut, orain arte imposible. Ez da kaka egitera juteko ere, Ez da eta edo lasaiotek ez ez. Osea, estimulo- Meditazioa eta hostia, hitz egiten dizutenian meditazioa eta nik esaten, medita, ni 2 segunduako ja... Ja, baina meditazioa agian ja egiten duzu autu
ja, kasi Kontzienteki, politikoa eta bai, kontzientea. bai, Debanoa hortara, baina Ez ez, hola, de zuk esan repente duzuna. hori da. Bai, jun, hostia, zena bil hemen, eta guztua, bai. eta jarraituko nuke. Pipa jaten, bai, Atzogo nintzen pipa jaten Palestinaren alde, egin zela hor nola jendea kanpatzen duen, pues Zumaian ere, erabakiuta kanpatzea, pues, kanpatu. Baina kanpatu eskola maten... Ez, kanpa baten. Claro, Kanpatu, montatu, eta horrengo gunean jaso, eta ja genocidia dago, dardarka. Eta pipa jaten honin zen, eta hor bai egon zaitezke. Bakara, terrazan ez. Ez bakarrik egon, ez egon apenas zaratarik, eta gero pentsatzen da, hostia, zertan pentsatzen honez da, honetan guztin da ez nekin? Erabat. Hori bizitza moderna da, Baina hongo zinen pentsatzen, Bai, seguro baiet. Seguro, baina... Ez bazara horitzen pentsatzen egon zaren seinale. Porque bestela... Ja. Bai, jabetuko zinean aspertzen ari zinela. Egongo zinen hor. Hori, bai, zeo zertan, baina etzan bate estresan, ez dakit, ja, gutzitzaiten, hori, hoen esan dezula, niaren ze hori... Ni aurtengo kurso hontan, nire erronka bat izan zen, eguneo ordu erdi meditatzea, ez? Bai. Gero beste gauzat. Meditatzea zer dan zehazki. Bale, bai. Hori gero. Eta hori gero. Lehenengo, hori. Bai. Eta hasieran lortzen nuen hartzea ordu erdi, ez? Beste gauza lortzen nuen meditatzea. Eta ordu erdi lortzea libre... Ordu erdi egoteko. Ja, hori ere... Gauza bada egotea eta beste meditatzea, diferentea. Bai. Eta gauden porekin pixka galtzen joan jana, eta oin, igual astean pare bat aldiz, baina egunerokotasuna galdu egin du pixkat. Kosta egiten zait. Zer da meditatzea? Presentean egotea bezala? Eske, hori nik bikotekideak batzutan, gurutzek esateit. Venga, gauian medita egingo du pixkat. Eta YouTube edo ezakite interneteko audio bat. Eta audioa hasten da kontatzen hor ez dakitze planetatatik edo hor goi-detatik zerbait argi urdin bat bezala datorrela eta zure gorputz osoa burutik hankara hartzeizula eta hori omen da meditatzea horrekin lotura badijo hortik asuntua. Hori Jupiterren satelite bat usteot, Io, hori da... Io, zer da? Urdina, usteot. Urdina esaten du una luz azul que invade tu cuerpo de la cabeza y no sé qué, hasta zaizula. Euskal sisteman parte da? Ez aipatzen nundi datorren. Ez, hor nun baitetio dator. Vale. Horrekin zer ikusi dauka meditazioak, hori da meditatzia. Horre argi urdinen horren menpe jarri erabat, ez beste zertan pentsau, edo pentsatzen da. Nik pentsatzen nun meditatzea zala zerbaiti bueltak ematia, o hausnartzia, edo zerbait. Ez. Eta ez. Hombre, gero dauden meditatzeko teknikak, igual, adibidez, mantra bat ikin bozu, mantra bat dala gauzak errepikatu zuen, errepikatzea. Ez hori ez egiten. Baina hori ez da pentsatzea. Ez hori ez egiten audiokoak. Daude teknika ezberdina, nik ez da gehiago, baina igual bat arnasketa, bestia mantra, bestia... Arnasketa bai, aipatzen du. Fregatzen zabitzera alduzu meditau. Hor baldin bazaude, gorputzean, sensazioetan, baina ez hainbeste buruan, piskat hortin bezala. Zagatik ez duzu meditatzen umeekin? Hostia. Hor media huin bar da. Bitartekari lanak inbardia. Inorrakatzeko. Baina bai, medita. Nik ezagutu nuen... Hostia, konturatu nahi, zoen umea ipatu dituzula. Beste 2 hilabete hauetan, leno elkarrezketa batzun aurren, inkomodo, urduri jartzen nintzen segunda ze jendek zexuan, eta ez, edo zer gauza aspertu edo lo que sea. Eta oain, edo zen gairi buruz elkarrezketatxo bat jarraitzeko gai naiz, interesarekin, esan edela saiago nola nagon, eta horrela, kenduta umeen kontuak. Azte zizkidanean ja umeen kontuan, erak hau egin du, ez, ja urduri, lengo nia izatea bultatzen naiz. Baina aspertu edo bai hori. Beste, orain nola denbora gehiago daukadan, edo zein supermerkatuko kolan. Norbait tontakeriak esaten hasi, leheno ez nun aguantatzen ez da segundu bat. Zuia zupakian, eta orain, pues honi, nik ere kantxa mango diot. Zarrei eta hola, kenduta, umei buruz izketan hasten zaizkidan. Bakizu zinden urrengo pausoa. Ze gaztetan esaten genuen, ze gaitasuna dakaten dekan jende helduak, adibidez, hurbiltzeko ezagutzen baten gana eta esateko hori egingo du, hori hola. Horrengo pausua da, zuge, hori ondo jasotzea, eta horren aia da... Nik urratxo hori ematea, baina izten aizenen, ostra, horria hasiko naiz. Bueno, preokupatzen. Baina bai hori. Orduan aldatu egin zera, ez?
Bai, azkar bultatzen ez lehen gora, Bai? Bai, edo zein seinale paia esatet, ostia. Baina bai, balio duela Eta hori gaizotasun deskonektatzeko. eskertiarra dakala. Orain ezin du talde nazi batean militatu. Ez ezingo nuke. Ez? A ber, Ezin du taxi bat gelditu. Publiko hori Ez? Keinu hori, Ez, bueno, bestalde. eskuina. Bai, eskuina. Ikusten. Hori Ertzen zaio. Ezin du altxau. Betu. Bestearekin lagunduta, Vox. eskerrarekin lagunduta halko nuke. Eskerrekin lagundu Hitlerren keinu Bai, hori. eskuin beso ezin dut behar bezala Bueno. mugitu. Garai berriak, ez? Eskerrak lagundu Eskuina altxatu. agur nazia egiten. Hostia, Bai, hori izan daiteke. Bai, metafora. hostia, pues bai. Publiko hori zor diozu azalpen bat. Zure ausentziarena. Arsalpen. A ber, galdetu eta erantzungo dizuten izateko zerrotik. Vale, Tor. Bai. Zer dela eta egon zara ausente hemendik. Sorbaldako minengatik. Kalzifikazioak eta letxe batzuk dauzkadalako. Vale, kalzifikazioa zea zure zurretan kaltzioa pilatzen Bai, dela. holako hostia bat, hor babarruntxo bat bezala daukate zurretan, sorbaldan, da horrek mina mateit eta eragotzi besoa moitzia. Vale, zatik adin kontua? Ez daukate zin azalpen zaik eman medikuak. Oain arte, kabezerako medikua nola esaten da, familia medikua edo Bai. horrek bakarrik hartatu nau, osakidetzatik, 2 hilabetian, beste inork ez nago ikusi, traumak aurki ikusiko nau, eta berrorrek ze esaten didan. Erritmoak dia pixka bat zuere lasaitzera behartzen zaituztenak. Vale. Osakidetzako. Esto suprobatu, ez dakit arotista bat, konstelazio familiarra... Ez, dirua xautu dute fisio pribatu batian. Vale. Bai. Ez beste bide. Eta hori osakidetzako kabezerako medikuak gomendatuta, lehenengo egunean. Igual gure Pribatura joan, ez? pribatura joan. Eta, de hecho, zein pribatutara joan gomendatu zidan. Beto. Ezen izango. Lehenengo egunean, Bere Hori beste nia, urgentzitako. ez? Ez dakit beste batera joan ez ezkenian, baina Ja, zure niaren bila beste baten nia Beste aurkitu bat. zen. Goiztean Mikel, atxaldean Jon Mikel. Hori da. Ez? Fisio. ondango zahunda bestea. Eta hola bazai orain, alta luzatzen diaten, ez bai, operatzen hagoten, oze. Bizizale. Bai, Bizizale bat. lehenengo hilabetea jodido. Minak eta hostiak, beste zertan ez pentsatu, baina bigarren hilabete hau, patxada herrian. Zetan ematen duzu denpora, aparte arantzazura joan eta ezer ez egiten? Ba, mendi bueltak eman, erosketakin, Bai. bazkarik, afarik, umeak ez dakiz zer. Bai. Leheno iten ditun gauza, baina poliki gago. Ja. Eta eguna jute zaizu, goiza jute zaizu, ez dakile nola hoste iten genitun gauza guztik. Lanen ezagizen bat ordu eta estresauta. Bi orduko eserialdiak egite ditunako ze ikusten da, arantzatutik? Paisaia. Paisaia. Gaur zarautzea amaiketako hemeneon. Jo, beto. Maleko irajun ez bueltatxo baten batea, gero horre pintxo bajan. Jubilata- Herriko arranuan, aspaldi jun gabe. Jubilazioa atzerakoia da, ez? Edo ez? Zatik, ez tozulako Ez, bizi erritmo horretan nola egin dezakezu iraultza? Ezin da. Zu planteatu... Ez, ezin da? Naiz, eta betzuk agian esango izute iraultza egitea hori dela, ez? Hori da, nitik abiatu. Segurazki zu bezala bizi den batek esango izu. Hori da. Claro. Irautza pertsonala, ez? Normalean irautzaileak ez dira jubilatu izaten, ez? Normalean Bueno, Bueno, ez Bueno, dakit, irakaspenak ematen dituztena, bai. Zu jarri Pepe, noa da, Jose Mujika bat zure bizitzan, noa da? Pepe, Jose. Pepe. Uruguaiko hau bakarrik ematen duela YouTubeko bideo hola musika epiko atzean jarrita eta Esaldi, horretarako bakarri balio duna, ez? Eta H Bildu zoriontzeko hauteskundetan eta alako gozak, ez? Bai. Mujika. Hile egin behar da, ez, oin? Ba, itxura daka. Hile egin behar da. Hombre, pentsatzen nun jazta hiltzala. Lasai. bala, hostia. joder, enteratuko zara. Gauza da jubilatzea eta beste bat hiltzea diferentea. Bai. Hau, bai, gaizotxo doia, ez? Baina, bueno, zen nahi dute, bere bizi zikloa luzatu du. Ja. Ez da, posiko daiteke. Neiko eginda, ez? Bai. Honek kartzelan ze, 14 urte oso bat egin zituen, gero isolatuta... Hainbeste honek? Sonatu, igual 10. Ni badakit Ezakit, horre, ezakit. butatxoak egite zizkietela hori bai. Gane hon ginean batek kontatu zizkibune... Osea, haien artean ere ez da bai da eskaten, noski. Ah, Osea, ona heltzen dena beti da politagoa. Ja. Ez leku guztietan bezala.
denak, no, esan tupamaroak, ez? Hau tupamaroa esan, beste batzukin, tiro batzuk jasota, eta, bueno, diena, nahiko epikoa, eta diena, baina, gero, hor, iraultzaia ziren, eta gero hortik eta esan jendea, pues, batzuk, pues, hau bezala, Frente Amplio, Sozialdemokrazia, denetari pizka, eta beste batzuk, pues, ez duten nahi sartu, eta... Baina, putada politak eta zizkieten, zulo batean sartu, eta nutzi, zulo batean. Zulo, zen edute, lurrean egindako zulo baten, hilabeteak. Hori kartzelan? Bueno, kartela mota bat. Gizarteratze zentruan edo Euskal Herriko zioten. Zuloan. Osa, Arroyo Ortega Larategi, baina zapairi gabe. Ja. Baina bestalde bentze Pepe sincero zen, esaten zuen beak kapitalismoa kudeatu egiten zuela. Hori... Esan duzu, Pepe, sincero dela? Zen. Pepe, bueno, oraindik izango da igual, ez dakit, bueno, esto ezagutza, baina... Esan duen, yo gestiono el capitalismo. Bai, hortan, bai. EH Bilduk adibidez, sinceridade maila hori ez du azaldeatzen. Ez dut uste... Gobernantza modu berriak, egiteko beste modua... Ze komentatzen da, bila bete hauetan, haute hona iz politika zatikan. Bai, ez? Mobidak aldatu. Badakit hor Pradales, 3 inflexio puntuak izan dira Pradales, Kataluniakoa eta erdian Sarasua. Hori pixka jarraitu detola sare sozialetan eta... Oso ondo karria. Hau agian gainetik enduko dugu, bestela aztuko zaigu. Arrakoan, Sarasuaren ari ez dakit nola heldu ginen iditara. Bai? Horregatik ditu genion arreko zaila hori Sarasua boieroa da. Vale. Zure ustez, boiera hitza, erdarazko boierotik datorrela, ez? Boiero. Buei. Bai, ze, kriston kagada? Eso, ez dakiz ez da noin hartzen zinean. Vale. Baina, gero gure entzule edo batek, biali digu beste testigantza grafikoa ere bada eta grafikoki hobeto irabazten du, baina entzuteko moduan bada. Boieroen inguruan. Familiti datorkizu, afizio hau. Bai, familia. Aitona naita eta danak ditu, probala ditu. Eta segiko izunik baldaukezu, etxien, baldao jarraituko duni. Ez. Eukin egun, semia, ustua ebiltzona, baina, nekau zoan eta gero, emakumekin jebagik, oingo gaztiek, nahi juke emakumek eta hostizek eta, da nina, emakumekin jebiltzen, ez da bestik. Gustatzen den emakumeek, asko, intzat, baina... Denboek ez? Denboek etxi, utxi, aprotxen bihar ondo. Dana ez da, puteruna zela baina, bardinek. Ara? Bueno, probalazik, dana izatetuk, Ala altzeate? Dana, probalazik ez da puteru ustanik. Bueno, probalazik, oixo, ba. Bueno. Ez dakit zertan zatorren, galdunun boiero. Probalaria deitzen dena da, boiero, erderaz, eta idien gainetik, idien aurretik, joten dien gizon kote horiek, hostiak ematen idiei. Bueno, pues... Noa ditzen dio, probatzaile. Noa ditzen zion? Ez da, la ordena ez dut ondo ulertu baina... Oiei, dena puteroak. Bera handika ezita, ez da katarazorik esateko, hola, esateko. Elkarrezitatzaia... Da beste hau ez, bai, ez daguna, joda, Aramburu. Bai, aktoria ere, ez, uste, hautsan gatikan. Gero, jartzen du arpeia de... Ostia, hori esaten jora, abertze... Ja, pues aguantatzen du hor, hostia bat eman gabe. Ostia, baina da, oso ona da, zeda, elkarrizketatzaia da emakumea. Aldi bidean beak esaten dugu. Hemen emakumea sartu dira horren kontra, horrekin deseroso bezala, ez dako arazoriko izateko, eta ez dako arazorik esateko, bea puterua dala. Bea eta gainontzeko guztik. Fama, hola, fama. Famauak. Bere burua zeuko balu, baina gainontzeko guztiko. Boiero hitza, ez dakigu boiero tidatorren, baina boiero eta putero Euskal Herrian sinonimo direla. Herri kirola, gure sena, gure ikurrak eta mierda beri guztia. Hoxe, oso ondo. Esan behar genuen, zertara etorri dago? Bueno, bai. Sarasua, eta egoera politikoa, eta gauza denak, ez? Bai. Ez, egoera politiko aldatu injator. Asko aldatu da. Herrixeari ere bai, edo denoi. Ez que nik ez dut jarraitzen ez da gizetan aldatu da, baina... Baina sentitzen duzu, sentimendu bada. Atletikekoa izatea bezala. Bai. Sentimendu bada. Sentimentua da. Pues bakizu zin ez den sentimentua. Bitu, hau zuri komentatzeko garriot. Gero errepaso politikoa egiten badugu, baina egin aurreratuko dute. Bakizu Brad Pittek
Bere, 17 urteko alaba Vale. biologiko bakarra, bakizu, bai. asko futbol ekipo bat osatzeko baina ume Bai, erosi zituztela. Bai. Baina bat aiena San Angelina eta... Bai. Pues, Hostia, gauza gogor bat esan behozu? bueno, aurrokan ez dakindoa heldu nintzen horrela. Brad Pittek gutxi ora beiri, dazka, $300 milioi ondasun... ondare. Osea, bankoan... Bankoan edo euskal. Pues kendu du, alaba ja ez du jasoko hortik zintimoa derare. Ez? Ez, Eta arrazoia, ez dakigu. engo zutzeoze. Tengo osea, más urtek, seguro. Ez zuela goizeko kolakau badan, ez? Eta esango zoala. Ondo egina. Gazteko hori, privilegioak fuera. $300 milioi. Ja. Galdu ditu goiz baten. Nola ditzen da? Xilo. Xilo? Xilopit. Xilopit. Izango da, edo xilo, nada beste... Joli. Xilopit joli. Xilo jolipit. Hostia, mateu txupatxurroten. Hori esaten joan, karamelo baten zera. Baina, $300 milioi... Aitaren partetik. Claro. Hostia. Oen falta da bestea, claro. Baina, Bratek banatuko zituen behan semala guztien artean, ez? Guztia berarentzat, ez? Bai, pentsatu nahi dut. Ja. Baina, bueno, batekin hasten da, Ja. eta beste semeak atzetik. Fijo porro gereten hasiko zela. Besterik, gabe, pizzalea zarenez, esan dut, bueno, pues, badakazu, aspaldiz du gutxegin beretaz. Ja, lehenengo partea banekien, $300 milioi zegoela banekien. Bai? Hori bai. Pelikulako kobratzio $10 milioi. Pelikulako. $10 milioi? Bai, gero, Tarantinoen pelikulak ez da guztu pixka merkeago ez ditu egiten ez da gizatik, ez da gizatik. Lagunako izango dio. 10 kilo, orain pentsauta, bueno, claro, filma bat egiteko zenbat denbora behar duzun, depende ze filme da, eta zenbat parte hartzen duzun hori dena, ez? Bai, jokalari batek, futbol jokalari profesional batek, zenbat? 10 kilo, 10 kilo asko dira, baina... Zer? Hortxe, dabiltz. Bai, adibidez onenak, futbolari onenak zenbat? Horria gehiago. Gehiago. Saudi Arabian eta hola, 20 piko kilo, 30 mar. Hori urtean? Bai. Ja. Bai, euro, bai. Bueno. Indiako lan orduekin aldeatuta, irabazten duzuna bastante asko da, ez? Bastante asko, bai. Joder, nik ez da inbeste irabazten, ni de palo. Igual orain muniain retiratu dala, kendu die herentzia ere semalabei. Jugada berdineko zuen. Hori... Zuen idoloa. Bai, junda, ja, ez? Ez handik ez da jun. Karri behar nun, berari egindako rap bat. Konpartitu nizuen aurrekoa. Baina aztu zait gaur ekartzea. Ostia, lakore. Baina... Bai, bueno, urrengoa jarriko du. Zerta zein... bizitzaleaz eta hori. Izuk arrokan bizitzale batekin egon zinean, ez? Ez dakit, a ber, zein ere buzabitz? Hanka lurrineko hanka batekin, ez? Bai, hanka batekin, bai. Zan genuen lehen gombidatu gara nula saio antena. Bai, hori zan genuen, bai. Eta, zezateu, bizitzaleak? Nik esan egin nion. Eta... Ez du Espainiara etorri nahi? Hostia, klaro, zati ba, zezaten zuen, humore espainola zela. Humore espainola. Hori izan zan nik uste euskaraz egin den troleorik handina gukin genien hau, hola, falapal esan da. Baina zerta zeigia? Hanka lurrinekoek esan zutenean euskara batuan hitz egiten genula, eta orduan pizkat espainola sola. Eta gu zein, baina bere ekin zeguten guri trolea, orduan. Eta gu erantzun genian gure apaltasun iraltzaia. Osoan hostia partitzen. Orduan gorka zegoen, nien noen hemen. Zeu libatzen zara, karo. Horregatik zuzara bandiko legia, hiena. Bai. Bueno, batena ez, hilintzen, baina... Bai. Hau da, nun podcast baten parte hartu doietako batek, ez? Zu bidalitzen duen audioa. Hanka lurrineko batek, zein da juntzana Kanari eta saria eman genienean. Argia saria eman genienean Kanarietan zegoena. Hori, tipo hori nola da. Miel. Bai. Horrek hitz egin du hain podcast batean edo elkarrezketa indiote, ez? Eta horreitatu gaituzak izan. Arrazia zeukan, hori, interesantea botatzezuna hor. Sariak ematen dituna besteen gainetik sentitzen dan horrek. Saritzen ditula, bere ustez, bere azpitik dauden hor identifikatuta esan honen, bai, ukileike bere, esan honen, bueno. Bai, horregatik estilatzen da inbeste sari ematea eta hola, ez? Bai, baduka bere, nik uste. Claro, zu banatzen duzunean, ez? Ja, potere harremanean pizka goraxio zaude. Naiz eta gero, gure kasuan adibidez, putada da, ezin digulako gure gertuko edo gure burari
inoiz eman. Ja, bueno. Bueno, egun baten emango dizuenik. Bai. Bueno, nire... Argia saria bat? Argia sari bat? Argia sari ez. Ja, eta hori, ezin duzu autosaritu, zuen burua? Bueno, EITB egitezun bere garaien, ez? Iparragirre sari famosoekin. EITB sariak, gure garaien egotezian. Duela urte mordoska bat, Iparragirre sariak, EITB-ken batez ditun sariak, eta sorginen laratza gaur egun, eta horiek denak zian beraiek. Bueno, bai, horlakoa badaude. Tokikomek ere ematen ditu sariak tokikomeko artean. Pues roi horretak. Bai. Hanka lurrineko hauek, zuek esan zide zuetenean beraiei sarian asuntua, hor eztabaida potentea egun zen, hartu edo ez? Bai, noski, bai. Bueno, beraiei kontatu denagatik ez? Bai. Ni pixka. Zan ziguten, gero, bai. Lehenengo eztabaida potentea hartu edo ez? Hartola ez. Apuntu gozien ez hartzeko. Eta gero, behin hartuta, devolbitu edo ez? Hori hori izango zen, ostia. Hori... Argiera joan, egun baten, hola, astelen baten, ahi ba, hartu nor jarri, eta baina. Hori, ostia. Hori ze, segitzi? Buzakit, ingo balute. Ondo? Egin da dago, talde izto, ez? Ez dago dena epaitu beharrikan. Pegatuko zitzaien, ez? Hori, bai. Buzakit. Bai, bereien... Kurioso izango litzak, zu puntazo bat. Ba, podcast honetan Mielek aipatzen du guri buruz, beranduei buruz aipatzen ditu gauza batzuk. Bai. Momentu baten, ez da gizego esatzen. Espainola garela. Bai, hori. Eta gero beste gauza, bai. Guri buruz ja personalki bezala, sartzen da. Hori zuek ez dut zaitu. Bai, ni ezagutzen hau, eta orduan esan da horretako bateri buruz, hau da nahi buruz zerbait, eta gero zuiri buruz beste zerbait. Bai, uste bai, ez eronik ez. Ez eronik ez. Horregatik gombidatu nahi du hemen. Bai. Nahi buruz ez eronik bai, zuiri buruz ez eronik ez. Ja. Hombre, a ver, bueno, posible da, tortia. Posible. Hor nik inbiago lana, ez? Segura eski, bai, bueno, enteratu nahi zenez nire semeak ere ezitzen ditula, ez? Osa, bapatean zuen. Enteratu zaia? Ez da bit, norbait etxibatu dit. Nik ez dut etxibatu. Bueno, hau oso barne mailan geratzen nahi da, eta esan, gombidatu nahi dugu, Euskal Izar Sistemeko podcast gintzako guruetako bat. Gero mamo eror dago, Ba, bila. Bigarren planoan. Bai. Isileago, baina, bueno. Karreko itegu. Hankak berandu egin. Eta... bueno, bitu. Idurre Mastadonek esan digu, harrigarria bada ere, politika lorreko informazio iturri nagusia berandu egidela. Eta batzutan, hau nik uste, hau esatea, pues ondo dago. Baina... kontrapunto bezala zuk behin ona ekarri zenuen hortatik ekarri dut hau. Nondik? Zure lagun batek esan zuen entretenimendua egiten genula, telebistan bezala. Bai, modu epaikor baten esaten zuen, hau da. Txarrera. Bai, txarrera. Bai, eta hau onera. Beraz, saio politikoa denez, hau GKS bezala, Ba, hoxe. Por cierto, argian hori komentatu aldabe, bai, ez? Batek Twitterren gogoa sentitu zuela, argiatik zergatik baja eman zuen azaltzeko, ez? Zergatik? Bilduko batek baja eman du GKS-koi elkarrizketa egiteatik. Ondo egina, venga. Bai, claro, baiet. Ondo, abots gehiagi. Hombre, baiet. Eta atzo bihali genuen tarteka bihaltzen dugula, eintzete zarkiako kidez, kasete bultzatu, kaseta hitz independientea, eta baten erantzuna Twitterren. Independientea, jaja, Bilduren ahotsa, zehazte. Hori azte berean. Batzutan, zoragarria da, herri hau. Pues bai, enok baja, ostra, GKS, juten naiz fisioan ere fisioa behasein darra da, ez? Juten naiz, denbora ukitzen dut behasein bueltaka aitzeko, eta hor kale batetik pasatzen den sarri, eta daude elkarren albuan, baina pega inda, kale berian, Goierriko Zentro Sozialista, ondo, erdian Eliza Evangelikoaren txiringitoa, eta haren albuan LAB sindikatuaren bulegoa. Ta. Hiruak elkarren onduan. Hor da kaso hori da. Non nahi duzu liberatu izan? Hoi da, zure eskubia zapalduak direla sentitzen badezu, zeate jo. Eliza Evangelikoak ezakit hauek zepalotakoa diazu, kontrolatzen juzu hau zaiek ez? Bai, horrek daude harima askatzen alde nik ustot. Irurak daude orduan askatzaren alde? Bai, bakutza gauza ezberdina, bat proletalkoa. Bestia, harima,
Eta bestia... Proletargoa zain, lab edo goierriko... Goierretarrak. Bai. Lab. Lab... Ez da git. Zer gertatzen zaio lab? Bai, hori, Kevin. Nahi duzu saltzea? Ia esan sindikatu gutxitan eman diego burra, Ja, ez da sartzen sindikatu egin. Hostia, leituet liburu beste bat. Segi. Hostia, ez ba, benetan, gustura sartuko nintzen sindikatu egin. Gai izango banitz. Non sartuko zinate sindikatuekin batera? Ni sindikalegintzan sartu ezkero, desberdin behar da alde bat... Inoiz izan zara, afiliatu? Ez. Sindikatu egin. Alde bat dago sindikalintza, honek zen mota da, sindikalintza ez dakiz zer, eta beste alde bat dago sindikalintza soziala, ez? Ba igual... Enola... Eta hau ez da, militarra. Hola esaten dute batzuk, elkar laguntza sareak edo etxebitza sindikatuak eta horrei, horrei dentze zaio sindikalintza soziala. Eta lab eta hela horrek zedia. Laboralaz. Laborala. Edo? Ia esan alderdien... Hasta alderdiekin lotuta ez egon zuzenki. Bueno, kaso batzutan nabarmen, lab bezala. Ematen du alderdien sistemaren kopia langilei begira, ez? Hauteskundea dazkate... Bakoitza ya sujete, venga, PP, CCOO, Societa, bueno, Perro Sánchez, Societa O. Lab, pues, esan gabe doa, eroela, pues, barai batean, ez, PNV-tik sortua, baina, sorpresa, PNV-tik sortua hori horrela da. Bai. Arzaiu zen, muñoi batetik. Bai, berak esan hostia, langileak lokartzeko edo euskalo kontrolatzeko edo, sindikatu bat sortuko dugu. A ber, ni nahi sartzen sindikatu egin batez ere ez nautelako mugitzen, barrenak. Osa, nik ez dakit ezer euren inguruan. Osa, nik ez naiz gai, oin eurari buruz, ez sanua, osa, nik ez dakit ezer. Nik ez dakit, ez du kontrolatzen. Ia esan, bizitza puta guztia langile klasea gola bera, eta hain jabetu nezen sindikatuta egon. Bueno, ez dago beharrik, baina, bueno. Hoi gertatu zen, hiru eta hamargarren hemen Euskal Herrian, hor greba potentea gertatu zen bezala, hor Donostiako enpresa baten zeinan izena, oinez du nahi gogoratu, eta hor, atzenian sindikatuak eta zeuden, eta sindikatuen joera historiko bat izan da, sindikagintzara mugatzera. Hau da, baldintzako betzea, soldatak igotzea, baina hortik aurrera ja, pixkat muga bezala, ez? Paso. Eta hor, eman zian, eztabaida oso potenteak nola politika bizitza pertsonalera ekarri, ez? Eta gero orduan, mobideak egin zuen pendulatu, eta hor sortu ziren komunidade hipiak eta hola, beste estromoa joan ziren, eta orduan da, bueno, ni nahi bizitza pertsonala, koherente jarriko du, ez da gizabak izan, eta horrela sortu ziren, adibidez, Arkoiris komunitatea ezagutzen duzu? 20. hamarkadan, Nafarroan, Lizason, ostia hor, mobidea potenteak egoten ziren, kursilloak eta egoten ziren, ni orduko izango manitza, joango nintzela. Seguro. Tamen kontatuko zenukela. En plan, hor zegoen ikastaro bat, zala, este ikastaro guztieta joateko, ikastaro bat egin behar zenuen. Aste bete? Tipo, zar hitza bezala. Bai. Aurre formakuntza. Bai, aurre formakuntza. Aste bete, karpa baten, igual, 100 pertsona, hortik irteeteko bakarrik lo egiteko, komunea joateko eta jateko. Bestela hor karpa barruan. Elotetan? Hori gerator. Hasian ez. Eta orduan, denporana ariketak egiten, dantza, ez dakiz, denporana fizikoki oso potentea bezala, eta orduan momentu bat, egun bat, bale gogorra, 2 egun, bale gogorra, baina gero, egizten momentu bat zure burua azten dela esaten honek ez dagoa zentzurik, nik hemendik irtetea nahi dut, eta hori da justo aurre egin behar dituzu horreri, eta orduan utzi egin behar zera, eta orduan, teorikoki bintzet, eta gero praktikoki seguramente bai, katarsi momentu bat ere egizten zara. Katarsi momentua daia, ez dakit, hor, fluxu energetikoa liberatzen muguen azten da, gorputzetik, eta horren zadu hor, sartuta movida bezala, eta, bai, zaurgarritasun sentsazioa onditzeko, iradokitzen zuten, bilutzi jartzea ere bai, momenturen batzutan uste. Zenbat ikastaro bukatzen duten horrela, ez? Bilutzi jartzearen ze horretan. Bai, hor gatibuko abeslaria nik ustot izan da hortan nola da? Aitzindari. Gizarteratu zuna o normalizatu zuna... Ez dakit, beak normalizatu zuen o normalizatzen zebilela, bea izan zen justo hori olatu horretan. Etokatu zitzaion, ez dakit. Babe, bueno, sekta batean nola sartu. Orduan, hori egiten bat zenuen, bai, jazta. Ja, listo, ez? Hori pasata gero nola emango duzu baja. Gimnasioan, ez? Claro, hori dena pasada bazu. Joder. Bitu, gimnasioan baja mandutenak jarraitu zuen Burgos eta
Orduñako monja? Ez, entzun da zerbait, aita santua hereje bat dala, edo, bueno, beraiek herejetzat hartuko dituztela, ez dakiz zer esan dutelako, edo? Horren aldatu dutenez jakaz, ez, ba, Zeintzuk? Laro goiko amarkadako peso bezala aldatu zula... Baina zeinek aldatu jakaz? Monja hauek. Badira, Burgosko herriputa batean, ez da egite hor daude. Baina Orduñan ere bai? Ez, etxen. Burgoseko hor daude monjak, batzuk, hor daude. Beti bezala, pues ez dakit gominolak edo, ez dakit mierdak dituzte. Pastak, seguro, pastak eta likoreak edo. Roiak jendea juteko hien gana, eta hola. Pues hoiek nahi zuten, eske hauek ere badakate ze mugitu. Haiek nahi zuten, basekaten derion, haiek, monjak, hola, zerutik etorrita bezala, derion konbentu bat. Eta hori, pues ez zitzaien gustatuko izango zen, azte burua pasa egiteko, edo euskaloze. Hoi esaldu, eta Orduñako konbentua erosi. Eta horretarako, pues, eskatu zioten, hau, Egiptoko piramidea, baino piramidalagoa denez Eliza Katoliko, pues, haien goikoari, eskatu zioten, aberia mugimendu, ez? Ondasun mugimendu hori onartzen zuen. Eta prinsipioz baiet. Baina gero handi denbora pasa zen, eta beren goikoak esan zuten ez. Orduan txinatu indira. Jainkoarekin ez, Jainkoa beren... Baina Orduñan zer, Orduñan, badago norbait Orduñan? Ez. Porque gainera, erosin eduten horretan, konfinamenduan, Kriston Reibak egon ziren gainera. Kasualitatez. Baina beraiek konfinamendu konstante batean daude, ez? Edo zer dia nola deitzen dira... Nik ustez dira ateratzen. Oiet. Klausula. Klaraztarrak ditu. Eta pikatu dira Elizaren goren... Pikatu dira Eliza Katolikorekin. Eta orduan esan dute, bueno, pues, jangoikoaren ordezkari honek ez badu asetzen gure behar... Espiritualak eta ondasun aldetikoak, pues aldatuko du txerifaz. Eta orduan aukeratu dute Pablo de Rojas Sánchez Francoren... Horin daiteke? Sekta. Sekta bat. Bueno, sekta batetik bestera. Sekta zu jarri diozu izen hori? Ni jarri diot, porque tipo hau... Pues zepaitu, igual tipoa da... Vale. Dato edo euskazu? Bai, bueno, batzu bai. Mario Izeta... Hori zera sozialista. Ez. Ematen du, ez? Ezen ziteken... Izeta bat badago, ez? Katalana. PSC-koa, bai. Ez, hori izan zen EAEko edo Arabako hartzapespikoa, edo, bueno, hori 2019an bota zuen beste tipo hau. Orain fitxatu dutena Pablo de Rojas Sánchez Franco hori. Bota zuen beste. Bueno, aparte de negacionista, ondoren, negacionista. Bai, bueno. Gauzaiek. Palmar de Troya ben kontatu nunik hemen. Andaluzian dagoen... Eliza Katolikoa ez baian jarri zuen beste sekta bat. Hori igual telebizioan edo ikusi izan deta. Dokumental batzuk ez, bai. El Palmar de Troya ikusi da, solagarria. Sekta ultraskuinda gaur egun. Zeharkako harremana daka, Eskribar de Balaguer Opus Deiko sortzailearen tesia defendatzen ditu, eta gainera, pues, frankista baten hiloa da. Kasualitatez. Hori kasualitate. Pues bueno, monja hauek izan dute, pues bueno, ez ba gaituzten maite, pues hauen ganadoaz. Hauen ganadoaz, dirua eskatzea edo zerbait eskatzea. Bueno, pues eskatuko ziren. Haien apeta sexualak betetzeko, jo que sé. Eta nola jutezea? Leku berean jarraitzen dute, baina orain beste baten dogman jarraitzen dute. Atera ez dira aterako beraien klaustrotik. Ez horiek ez dira aterako hortik, bezita puta guztian. Baina da jakaz aldatu dute. Bai, jakaz aldatu dute. Hori aldala, alegia. Ona. Bueno, hori ere, ondo, libertadea. Bai, ondo hau. Kostatu zait harrapatzea, oin harrapatu dut. Iakas, ni beden, zei iakas. Iakas. Bai, iakas, peña hori... Ostia, oin harrapatu dut, iakas, bale. Txaketerak. Bai. Bale. Handia. Barine jakin ze irabaziko duten horrekin. Zati nahi duzu jakin kotia zailako? Bai, bueno, jakitagatik, haber historia nola jarraitzen dun. Azarretu, pizkakak aman, oen bideo bat. Igual, esatea berrize katolika, venga, etorri berriro gure altzora eta diru eta orduñakoa zuentzat. Nik uste Eliza Katolika gaur egun nahi duena, pues beretaz hitz egitea. Nola doala, ez? Baina amabos mojan esan dutenagatik, ez? Bueno, behitu, bueno, gu bai, egia. Orduan, ja lortu du. Behitu. Bai, gu ere, bai, egia. Mila bostun pertsona... Seguren gure entzulez. Ja, mila bosteon, Joder. Gauden, Zaiatu izaiera. Bagoaz, gora. Mon jamon. Beste bat aldatu dena, hau da, putu amoen tartea manekan Burgoseko Klarastar hauek, transfugak, eta entzun duzu Bukaresteko Dinamo futbol taldeak.
fitxatu du futbol jokalari bat, Edgar Le, edola uste deitzen dela. Eta otxaian fitxatu zuen. Tipo hau ibili zen Barzan, oen dela 10 urte, eta hola, Barza B, eta hola, ez da oso ezaguna, baina, bueno, hori bili bazan, futbolen egiten jakin gozun. Hori da, otxaian fitxatu zutela, eta 3 hilabete pasata, pues hasi zen pizkan moskeatzen. Tipoari begira eta hola. Eta tipoak ezekielako ingelesez. Eta tipo berez, bakarrik portugesez mintza osala, naizta Espainiako estatuan, Frantziako estatuan, Turkian eta Herberetan jokatu izan. Osa, raro, eta azkenean, pues, baten batek pizka sakonago begiratuko zuen, ez dakit nola, eta sorpresa, bera baino, bera nahi bizkia zan. Eraman zuna. Alegia, nik zu fitxatu, eta zure parte zu geratzen zara etxean FIFA batzuk egiten zure konsolean, eta nahi bizkia bialtzen duzu Bukarestera. Lau hilabete aguantatu ditu, Ingelesez jakin gabe, gainera, eske hori... Baina futbolari bezala txukuna izango zen, bestela, ez? Beste honek ere zoz egiten zuen, baina... Bueno. Hostia, ona. Izan ziren, etan... Trukazoa hola, ez? Egin zutenak. Herrikoak. Anaia, bai, ez? Goier, bueno, zuen Zumarraga, urretxu. Zumarratarrak, uste? Bai, hostia, goiek ere gurra. Anaia preso izan, bizitan jun, arropa aldau, zu gerau, eta bestea martxa, atetik. Sartu den bezala ze. Eta berriro gainera jardunea itzultzeko. Egurra matea. Tande gutxira, berri harrapatu, eta uste anaia lehena batea zela. Osa, barruan geratu zen ari jarritako zigorra. Eta barruan geratu zen, denpora askorako? Ez hain beste, nik uste. Osa, jarri zioten zigorra ez zela, Ez han oso... Ez da, nola, estratosferikoa. Ez han izan, ez. Igual garai hauetan, igual. Ez han izan oso handia, ez. Urte batzuk agian, egin behar da, Bai, relatiboa da, oso handia eta oso motza, baina ez eukar rekordoanik izan zenikan... Egin behar da lagunak. Pues bai. Aneiri badako ez dute. Bai. Ni bai, ez dago. Eta? Ez daukan ere antzaundiri, baina ez dut uste ni Gartzelan sartzen baute? Gartzelan sartzen baute, eta sartzen zaite bere partez, berak egin duen delitu berdina egiten jarraitu duzan. Hori sartuko zinateke... Depende delitua... Hor dago koska, ez da? Norko nola hori, depende... Claro. A ber, Marlaska jeitsi irratiaren volumen orain, delitu mota. Delitu mota asko daude, ez da egit. Ez da. Hor bereiztu egiten dira, batzu bereizten dira politikoa bezala, eta beste dut soziala bezala. Delituak? Bueno, ez da egit. Presoak, delituak? Presoak, delituak ez da egit. Ez da goti diariz. Bakitu zer den delitua. Delitua da, ezagutzen zuen, Tim Chen. Ezagutzen zuen, puto amos. Tim Chen, Ego Koreako lehen ministra. Jode, egin duzu triple bat, ikaragarria, ez? Ez, da Calgaryn bizi den kasle gazte batek. Eta astean bitan hartzen du hegazkina, Vancouverrera, Kanadako beste hiri batera, ikastera juteko. Bai, osea, Vancouver eta bere herriaren artean daude, 700 kilometro ingunero, beraz, egunean, 1.400 kilometro egite ditu, astean bitan, ikastea juteko. Zergatik? Askoz merkeagoa delako, hegazkinez jutea, astean 2.800 kilometro egin, gela bat, 2 egunetan alokatzea baino, hiri horretan. Gela bat alokatzea 2.100 pavo hilero, eta joan etorri bakoitza 1.500, osea, $150, pues, gutxo bera, erdia. Bizitza moderno. Bai, bizitza moderno. Hori hemen inguruan egongo dira horrelako adibidea. Bizitza moderno, atxo. Bai, horre, eskala txikiago baten gure horrelako gauzak ingo ditugu. Seguro. Oinezako identifikatuta. Eskala txikian, seguro. Eskala txikian, bai. Hau da, ja... 700 kilometro, karo, zer dago mendi 700 kilometrotara. Paris mila, Madridik bera... Valentzira, edola. Galizia ez da 750 ez? Geixo du? Depende, non? Hemendik. Eskinaraino. Bai, ez da... Ez dakit. Nego zona bitu ez da. Bai, ez da. Eta... Hoxe? Eurovision jarraitu aldo zuen. Ez, Israelek atzenean zen parte hartu. Israelek parte hartu dula, ez?
Boa, ez ga originalak, ez ga pape originalak. Ez dut inoiz, ez dut ulertzen. Eta hau entzun duzu, bai ekarri doala. Txon pizkate. Fuck you, Palestine. Zer da hori? Eden. Hau dira, sionisten ordezkaria ditzen zen, Eden Golan. Israelek Sirian okupatu daituen Golango Golan Goi bezala, Eden. Eta orduan, abesten hasia horretik, kamerinotan, kamerino zen, baina hor pasillo baten, entrenatzeko, bere ekipokoak, bera, mikrofonoa eman, eta tipo abesten hango baliz bezala, eta bere ekipo guztia bosei, berari buiaka. Insultatzen daula, sartzeko beldur eszenikoa gatze goz. Bai, Zalagarria. Eta gero hori gertatu zen, txistu eta hori batzu bai. Honena nire ustez, hemendik Flandriaraino, agure eta gore, hori ez da asko zabaldu, baina... Telebistak. Telebista publikoak bera besten hasi zenean, sionista besten hasi zenean, misioaten, eta bere partez planteia beltza jarri, emezu batekin Gazako genozidioa salatzeko. Hango telebista publikoko sindikatuko bitu. Gu afiletuta gauden sindikatu horiek, batzutan gauza honak dituzte, ekintza zuzena. Baina, honena izan zen, nik enekin, bakizu Espainiako boskatzen dela, mierda hori. Publikoaren... Estatu bakoitza boskatzen du bestea, Israel boskatu genuela. Israel, 0 points. 0 points. Hori, estatutik estatura juten da. Baina gero jendea boskatu dezake telefonos. Eta hor Israelek egurra. Espainiako estatuan lehenengoa. Gehiengo isilak. Eta telebotoan orokorrean bigarrena geratu zen, antza. Orokorki, botazio guztia 8 garren, ez dakit nuz geratu zen, berdin da, enporkulo. Baina Espainiako estatuan lehenengoa eta beste zenbait herritan bebai. Eta ez dezu, jendea zeba besadakan, ez? Baina gero enteratu gara, sorpresa, ordaindu egiten dala. Boskatzeko, adibidez. Boska emaiak, nik etxetik nahi badet eman botua Frantziari. Boto bat, euro bat, edo, hola egin behar da, karo, mezu bat biali behar duzu, eta aplikazio batek sartu eta boskatu. Baina badago, hauek kabroiak bilatu dutera bat, diru gehiago dakatenek boska gehiago eman dezaten, eta egin dezakezu 20 boskako paka, 22 botan erosita. Baizea. Orduan, Israel ezer daka, bombez aparte, me cago en dio. Dirua. Eta batez ere, dirua dakan jende... Pakak, boto pakak. Bai, ez egiteko... Nik etxetik alnun 20 boto eman Israel. Baina, karo, 20 aldi zein barko zenun ekintza hori. Ez, baina, pak bat daukatezkura. Pak bat hartu. Dago, alnun hori egin. Bai. Madre mia. 21,80 euro. Eta atzen nuen egin tor. Atzen nuen aprobetxatu. Denpora dako zula. Baina, 20 euro ez. Hoi emateko. Bai. Eta ez nekin azan, por cierto, entzun azken oroimen histerikoan nora saltzen dugulako. Zuk, fitxatu, tipo en mape, fitxatu dezakela atletikek, pues... Agia Eurovisionetaz. Ni flipau ite jende nola jarraitzen duen kompetizio hori, baina segi esan martzen duen, Mbappé? Teorian dena dia nazioak, dena dia estatuak, hori esan da, ez? Eta gainera saltzeute banderitak, rollo oso nazionalista eta hori dena. Baina Espainia ordezkatu aldu, pues ez dakit maputxo batek. Edo... Baizea. Fitxatu ezakezu... Celine Dion, ezagutzen zuen? Kantari hola pizka da, hori Kanadakoa da. Bai. Suitzaren izenean irabazizun Eurovision, ez dakit, no? Ez amagarren urtean. Bai. Zu fitxatu dezakezu. Erozein. Jartzen diezu gero Espainiako piperpotua, eta badoa. Ai, badios. Bai, nik enekin. Aurrokan kontatu zigun Nagore Euroministeriko podcastean, oso entesgarra, oso polita. Eta Europa, Eurovision da, Europako rolloa, eta Israel zati dago barruan? Zergati dago futbol kompetiziotan, edo saskibaloi, Euroligan eta olakotan. Olakotan beba dago? Dago. Eta Australia. Ez da, arrazoi politikoan gatik, da, alkartasun edo, nola esan genezake, solidaridade humanoa gatik.
Hori da. Balio unibertsala. Hori da. Bai, hori azpimarratu du gainera, claro, hainbeste kritiken artean, saioa politikoa dela. Eurovision esan du askotan. Eta horregatik Palestinako ikurriña, bera, ezin duzu erakutsi. Extremadurakoak intzun, ez? Ez eraman Extremadurako abeslari bat edo ez dago, etzun erakutsi Extremadurar bandera Palestinarraren oso antzeko azalako. Ira uste txion baten edo litxu nula. Esan edeke, gara. Kantante batek edo nahizula bere igual Eurovisionea, Extremadura razan, bueno, berdin du. Erakutsi bartzun nun baiten evento publikoren baten Extremadurakoa, eta esatur, ez, Palestinarraren antzeko egia ez dut erakutsiko. Valentinoak, askatu. Bai. Horrela. Eta nik ere komentatu nahi nun, bueno, Katalunia eskundea, Katolik guztia gertatu da, lehen egoera politikoa paso egiten ginela, eta hori orain ja, pues, prozesua ja aprobat independentista. Zertaz egia Euskal Herria edo Katalunia? Katalunia, pues, independentiste koste hartu dutela. Hartu dute? Bai. Ja, gehiengo galdu dutela. Horrein aukeratu dezaketez eskuin muturra nahiago duten. Ja, unionista, la separatista, ez? Hori, independentista. Zeintzu dia horiek, zu kontrolatzezula pixkat Alianza Catalana. Eta horiek, ze? Ripoll erriti zututako fatxa batzuk. Baina Catalana. Ripoll. Herri bat, osea... Herri bat, hango alkatea da burua. Eta hortik edatu dira, eta dituzte bi zera. Eta kupek ia beste... Boto. Eta... Bueno, hori. Baina... Claro. Etxe bildu ja ez daken hori kopiatu. Hoen arte katalantitis jota bizi ginean, ez? Eta zeine kopiatzen zioten? Bueno, RC pizkat bai, ez? RC eta KUP, ez esan ez. Ezer. Osa, ekitatitarako da horretarari ya está. Claro, hori Katalunia horretik Irlanda pizkate izan zen. Bai. Uruguai pizkat bai frente ampliorekin. Baina Uruguai oso gutxe ipatu da. Urrunegi da olako. Hango frente amplioren eredua etxe bilduk ez aukala nori kopiatu. Claro, hain ze egiten dugu, hori da roia. Galdera bat airera botatzen dezuna. Erantzunare ematen zuen gure berandu ekide hoiak, gorka berezi hartua, bere zutabean oso ondo. Zein imitatu orain. Eta zaila dago. Ze gallegoak, ez dakate repik handirik. Igual H.B. abanguardia izan behar da. Bai, orain bera izan behar da kopiagarria. Sozialdemokrazian abanguardia. Bai. Bueno, ez dakit. Nik proposamen batek garri dut, baina txikia, Agian Alemania. Alemaniako Die Linke ezagutzen zuen. Bai, bueno... Dago eskerreko alderde bat, pizka progre. Garai bateko Alemania ekialdeko... Ekialdea? Zintzen Goia? Ekialdea, mendebaldea? Goia zein Marx? Goia zein zen? Goia gutarrentzat. Mendebaldea. Edo? Ekialdea. Ekialdea. Bai. Ekia sortzen den lekotek. RDA, ez? Yes. Eta total, bereien gazteria, Alemaniako ornaik, ez dakit nola iten dira nango, proposatu du, eta gero eutxi dio. Bueno, ornaieko kesan ez du jasi dira kopiatzen jekaseri. Pues orain behitu. Koloreak eta hemen dakaten nondi kopiatu. Segi. Proposatu dute, kebapari prezio topea jartzea. Galdu nahi, zeintzu? Dielinkekoak. Hasian betxe du, hauen harrikada bada. Baina? Ez dakite zer egin eta pizkate beren ganatzeko. Ez, baina arroia da. Olaf Scholz kanzilierra, hori da, presidentea, jefea. Hostia, zeizen alemana. Olaf Scholz. Esan du, hainbeste ohitu dela kebaben presioaz galdetzera, gerraldi publikotan, bera gertzen denean, galdetzen diotela, ze hostia gertatzen denean kebaben presioan igorearekin, esen, eta hori gero behitu izan dut, gobernuak sare sozialeta igortzen baitutu sarri, zenbait argitalpen, kebaparen garestitzea asaltzeko. Pues a ver, hau, Ukraineko gerraren zeagatik, pues orduan, lechuga eta olilloa eta ez dakiz egotzen da, tardan paga. Porque antza, oen dela 2 urte, kebapa gutxi gara bera, oliozun, 4 euro inguru, eta oin 10 dago zenbait zonaldetan. Hostia. Da, claro, kebapa da,
Ekin besteako zen, batek oso guapo zirela, eta joan nizien, oso egia esan, jandituan kebapik honenak, Alemania janditu. Baina gero badaude frankiziara guaioteak era, kebabari eman diotenak ezakize... Bai, orain dago kebab hister. Eta hori. Kebab hister ere badago. Bai. Baina, bueno, ez da... Eta hori, bai, godela, eta orduan hauek proposatzen dute, topea jartzea, 480, tope prezioa, hortik aurrera estatuak ordaintzea kebapak balio den gainakoa, eta gaztea baldin mazera, 280. Eta hori bermatzeko, familia bakoitzari, kebab txartela bat ematea, tipo puntuak, ez pasatzeko. Aberi egunero kebab jaten ezagazun. Bono kebab. Eta zuze proposatzen duzu, Bilduko rei imitatzea, eta nizerrak sagardotegirako prezioa dibidez. Atea irekitzen dut, eta... Txuletaren prezioa ez igotzea ezakize, txuleta lehor puta baten gateik ez igotzea. Donostiko pintxoi mua bat jartzea, ez? Donostiko pintxoi. Lau euro, ez? Mini pintxoko. Pintxoa tardoa 6 eurotik ez pasatzea. Hau segurazki izango da Alemanian Palestinaren elde egin duten ekintzari gogorrena, ez? Hostia, pues ona. Movida dakatenan, zer dan, erru sentimentua, laro gehi, tapiku urte eta gero, eta San Pauli, por cierto, San Pauli... Ja, hor jarraitzen dute polemikean murgelduta, o zer? Maia zigo da. Bai. Hori bai lortu dute. Oin, atxikimendu maia jetxe du, azken... Kabemen jentia jarraitzen du, kamisetarekin ibiltzen Euskal Herrian, no sé... Nik ja gero eta gutxiago kenduta... Gutxi ikusten ditu lehen orain gutxiago. Hemen basagoen lehen pareta hauetan, kendu dute. Kendu dute. Bitu. Oso ondo, arraio. Arraiokoek ere kendu dute, eta ze jarri dute beraien partez, tastas irrati librea. Oso ondo, asko zabeto. Tastas? Ja desagertuta dagoena, baina bai. Hori lehen zegoen, bai. Eta arraiokoen bandera hauen noiz arte. Noiz amentan, bukaneroak. Denak gartzelaratu arte, hor jarraituko, baina... Beitu, egun urte. Desde 1924 raio bai gano. Ez beitu. Zorionak. Bai, Alemanian zer dan, Eta horaxe. Eta hoxe, hori izan nire proposamena, hauentzako. Ez badako unen kopiatu, pues ikera kebapa merketu. Hala deno posik. Hori herrixearen ikagai iturria da, kebapa gaur egun. Bai. Ez dakik kebapa zaiolako gustatu, baina ikusi dituzu Eslovakiako presidentari gertatu zaiona? Hori ere tirokatu dute edo zehose? 5 tiro eman dizkio dute. Eta agur benur, ez? Osa, behitu zaila dela. Eta Eslovakia? Zer? Eslovakia zer? Zergatik, Eslovakia, hostia, ez dut erentzun. Eslovakiaren pistola daude. Irrogeitamaika urtekin, du. Erosotzaia edo betu irautza zin dela jubilatua. Tiratzaia. Tiratzaia, besteare urte batzu aska. Ostra, tiratzaia 70 urte. Bai, han ikusten zaio gero harrapatzen dutenean, harrapatu duten. Hombre, claro, korrika. Bai, esaten dugu, mitiko eskua ematen ari den momentu bietako batean, eta inguru duta bere gorilas. Eta hor? Eta eskua matera joan, eta beste eskua ateratzen du, eta... Hostia, 5 tiro botatzeko... 30 zentimetrotara, 5 tiro. Eta ez du akagotzen? Eta ez du akago. Hala! Ez du akago. Osa, bihotzera etzi, Ez. Estomagua eta... Oso punteria, ia zan, edo pistola ere ikusi asko zan, ez zan, Edo eskuak dardar egin gozion, edo eskuak... Robert Fico, ditzen da, presidentea, hori apuntatu dut. Alderdi komunista nazi, eta gero, alderdi komunista guztiek egin duten biraketa Europan. Europar batasuna berak sartu zuen herrialdea. Gustatzen zaio kulturismoa. Kulturismoa? Kulturismo zera, kulturismo hori da. Kulturismo gafapastista edo kulturismo crossfiterua. Pizka mazatua dago, nik uste horrek ematen diola lankrolina, lankrolola da, edo mierda jai. Eta bere referente politikoa dira Putin eta Orban. Alderdi komunistatik, Putin, bueno, pues beti gertzen zaizu bait. Bai. Eta homosexualak eskontzea zaio gustatzen. Eta COVID-an ez, zaio gustatzen. Bere izan zen maskarak eta hori ez, konfinamendua ez, txartak eta... Baina, herrialde horietatik, Eslovakiatik ez da, baina Polonia eta Rusia eta alde horretatik homosexual asko iristen hemen Euskal Herriko zentro eta hola, errefusituen zentro eta hola, hartatze zentro eta bai. Gaitu harritzen, ez? Alako fitxaje... Sexilioa edo nola ditzen dut, ez?
Sexilioa gehiago ez da, igual, zuzauz baser giroan bizitza, ez? Baina oso itogarria da, ze hor peinanako zentzu komun oso ertxia, eta orduan hiri batera joatea. Bai izan leike. En plan, hemengo marikak igual Donostia joatea, o igual hobeto Barcelona, eta igual, Barcelona... Bai, hori bai izan dela, ez? Hori Sexilio leku nagusia. Bueno, laguna guzi zilatu behar dugu gure burua, Ordu bete dugu. Autosexilio tengo gara. Bai. Azken aldeon, ez dakiz egiten dugun, baina... Rau. Jeka ez ezitza egin dugu? Pikimat. Baina, bueno, gu nahi dugunez beste... Baja batzuk eukide. Beste baja batzuk beste entzule batzuk. Egiteko edo galtzeko? Galtzeko gu beti galtzaien lerroan. Orduan, J. Martinak kanta disko berria tatera du. Eta zati, J. Martina zer? Lerratua dago. Bai, nola da, garai baten, entorno zena, garai baten, entorno. Oain zutagarren kontzertutan, batzutan nibearen pelota bat botatzen dute eta hola pasatzen dut elkarri, lehen beti ze egiten zuten. Enkaputxatu pare bat, Espainiako bandera bat erre. Bueno, pues garapen hori... Ostia, musika zizketan gelitu nintzen Ferminerako sarrerari gabe, mekaguela, ostia. Hor bai ezintasuna. Amarretan, amarretan bi segundutan hor, atope, F5, eta ezer, 3 lagun. Hori da zarruno sindromea, gazteak eta ezkerretik. Zarruno sindromea da hori erostera jugun, ez? Bai. Joe, behin plan puta batekin. Nien nintzen joan hori... Kontzertu baterako eta kaka. Nien nintzen joan hori ostea eta... Bueno, baina eskeliko ditu, ez? 2025. Igual hitz egin zenuten horri buruz. Ez? Ez, me cago en la leche. Ez. Kala jamonez du aipatu esken aldion, ez? Ez da kontrolatzen... Pues 2025 espero dut. Ez du... Agian aipat, ez, baina itzulera, revival... falta zen revival bakarra zan, ia, ez? Zein gehiago geratzen da. Hola, potolo, hola, zatezula, hola... Eta orduan, revival bada, oza... Claro, zein modu... Repasoa. Bizitza musikalari repaso, pues kortatu... Ere... Claro, nola... Nola, talde guztiak hartuko dira eta hola, sabian bai. Bueno, igual talde hor musikari gonbidatzu batzuk egongo dira, ez? Espero. Eta musikari hori joko dituzte denetik, John Maia agertuko da, batzetik edo bestetik, igual guztietan. Bai, Galindoren pertso... Igual Fermin baino gehiago, intezakegu kronometratu bakoitzak pasako duen denbora estenatokian. Bai. Ar burroka lokatzetan, ez? Botakuto lokatzetan, pelotetan jarri, da berzinek aguantatzen duen gehien estenatoki gainean. Hostia. Ja, hori... Kuriosa. Hori ete beri saldu behar digu. A ver, ez? Alako... Jendea... Hori da, Street Fighterreko lana beste... Eta bakoitzaren puntua gesten eta... Nik hau egin nuen. Segundu bakoitzeko. Kanta honen letra nidea da, banik... Hostia, bueno, venga, segi, J. Martina pixka lerratua dagoen, eta zein du disko berria. Bai, eta batxata guapo hau egin dute. Osondo. Agur. Lagunak. Merke egiten zaizu, debruare
bakeaz, ari zaren bide.